Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo geranioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Espiritu, espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire hautsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimada inguru ontako pitonisariko onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zein hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute jasan. Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorrenarekin hitz egitea. Bai, klaro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andre Txitagurgarria... Pasatu egin zera, ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magissima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeote dakizu. Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina alere, miren. Ixo, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugun, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez naizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten dizu gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiete otorduak. Ze kontraesan? Guk ez da konponten kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan ezan zidan denborantxo pasata agertzeko, ez zela fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zergatik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Nik!
time to waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sede zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da zure zauria. Zema musika gaur, Tira, ikusi berri ez zuena, Merina Gris taldeak atera berri duen bideoklipa da, Belako taldeko Krisekin batera, elkarlanean egindakoa, eta bideoklipan agertzen den hoietako bat 3 pertsona ikusi ditugu, hoietako bat ekarriet gaur kamikazen atalera. Asmatzen duzue? Edurne Azkarate. Hortxe. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda heavy, listen to me. Kaixo. Zer moduz? Osongi, jogoan eukan, zurekin egoteko Edurne. Ja, nik ere bai, eske, de hecho, hau da, opari bat bezala, zer nahin lanpetuta gaude eta zer ezin kointziditu eta momentu iristea da, como, zer saitasuna, mesedez. Bai, hau izan da nire lehenengo bideoklip profesionala esan dezagun edo euskarazkoa, ere bai. Eta Merinakoak dira auta jatorrak, gustatzen zaitia bat, eman zian plazera zeren, ni beraien jarraitzaia naiz, edo fana naiz, gustatzen zait beraiek sortzen dutena, orduan, super ondo, eta Iolander maravilloso da, egin elkarrezketa bat. Albadut bai. Eta grabaketan, nik hor ikusi zintuztedan txalupa moduko batean, ez? Nun grabatu zenuten? Donostian grabatu genuen, eta dagorrelako soziedade elkarte moduko bat arraunlariena, klaro, ni sekanokoa naiz. Eta zen leku guai bat, zen pixkatola industriala, pavimento, ez dakiz zer, eta baino ibaia bertan. Eta, topatu genuen pedalo bat, eta hortarteetan pixkate tontoren egin genuen, baina ez dago bideoklipean eskerrak. Bideoklipa argitaratuta nik ikusi du lauta, me encanta. Por favor, Chris, da fantasia bat. Fantasia bat. No time to waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake. Nahiko nuke hitzein zurekin proiektu eder baten inguruan, ze ikusi dut hor Formol laborategia sortu duzula Mikel Ibarguren eta Intza Kainekin batera. Bazabiltzate ja, album antzlanarekin, baina horren inguruan hitzein aurretik nahiko nizuke galdetu, nondik sortu zen Formol laborategia, zein izan zen pizgarria edo? Euskal Ekimen guztia bezala zerbait egin nahietik edo ekintzara pasatu nahietik sortu genuen, eta nahi genuen pizkat gure belaunaldiari edo guri geuri ahotsa eman, zerbait aportatu, zabaldu, zeren gainera nahi genuen zerbait experimentala egin, baina humoretxo ere bai, oso mamarratxoa, nahi genuen egin batez ere, plataforma bat, pototatik irtetzen zitzeguna egiteko. Asi, eta klaro. Egiten ditugu beste lan batzuk, nik beti esaten dut gustatzen zaidala eukitza proiektu prekario bat, eta hau da nirea, Formol, eta hor jarriko dut indarra, eta hor jarriko dut energia, eta hortan sinisten dut, eta gero daude beste lan batzuk, ezin zara bizi ez da ere sistema honetan 7 proiektu prekariorekin. Baina, bat eukiko badut, gustatzen zait hor kurrarmelo, jartzea hor indarra, eta benetan izatea geurea, guk egiten nahi dugu egiteko. Gaia da gu narzisista puta batzu garenez, hori da etiketen jabe egitearen asuntua, eta horri parre egin alizatea. Ez dauka narratiba lineal bat bezala, ez dauka hasiera, korapilloa eta maiera, baizik eta da album bat, dira egoerak, oso errotuak daudenak, euskal, baino globalizatu, baino gazte gizarte honetan, uste dut oso orokorra dela eta ulertzen dela, eta dira horrelako estena estankoak bezala, nahi genolako egin movida bat, edozein
ordenetan ikusten baduzu ere, berdin iritsiko zaizula mezua, ez? Eta orduan daude, pues, automaitasunaren inguruko estena bat dago, euskal gatazkari buruzko estena bat ere badago, prekariazioari buruzko estena bat dago, baina hori guztia dago sartuta, hain zuzen ere, arrainontzi gigante baten barruan. Hori guztia gertatzen da, guk sentitzen dugu, kanpotik bota dizkigutela epai eta etiketa hori guztiak, eta garela pixka bat konejillos de Indias, eta ari direla gu begiratzen, ez? Gu gea mierda bat, eta ez dakigu mundu hontan zein, da zuek utzi diguzuenaren kargu ez dakigu egiten, baina zuek ez gaituzue. Orduan, sentitzen gara pixkat obserbatua bezala, pixkat Gran Hermano kontzeptu horretatik abiatuta. Eta orduan horiek, eta azkenean publikoa da, ez, begira dagoena, orduan, evidentziatzen da, kriston harreman hartu emana dago zuzenean, jendeak oiukatzen die Mikel eta Aintzari, horiek erantzun. Jende bat ateratzen da kriston parranda gogoarekin, beste jende bat ateratzen da, peña gozen kaina bat hartzen eta honi buruz hitz egitea, porque es importante. Eta beste jende bat ateratzen da, como, zer da, como, pues bueno, ¿cuál es ikusi horrelako antzeslanik oraindik? Ni atera nintzen parranda egiteko gogoakin. Bai, aurreko astean ikusi nun album, atzeslana eta oso ona, zorionak. Eta, Edurnenekin gabiltzala antzerki gintzaren inguruan hitz egiten, galdetu nion, ze muzkoa da gaur egungo euskal kulturan inguruko osasuna, ez? Post-pandemia hontan bertsolaritza zeba hitz egin dugu, eta, sorpresa gehiago, bigarren atala. Hau, beste ogibide batzuetan uste dut ere bai gertatu dela, baina hor geundenean restrikzioekin eta bai eta ez, konfinamendu potoloa bukatu zenean, hor egon zen horrelako esperantza momentu bat, ez? Jende guztiak nahi zuen kultura kontsumitu eta edozer ekimenetara joan, eta dago poesiera irakurtaldi bat, ez dakiz eta bernetan, eta jendea juten zen, eta jatzeon sarrerarik. Osea, de repente, kultura zen, como babestu behar zen zerbait, parte hartu behar zen zerbait, karo, tabernak itxita zeuden, te lo digo, hori zen kontu. Eta gero ja, pues gure normaltasun berrira bueltatu nahi hortan, uste dut bizkat jeitsi dela, baina zerbait mantendu da, osea, nik euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarega herri bat oso, pues antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen, osea, como iparralderuntz kopiatu beharrean egoalderuntz kopiatzen dugula, ez dela batera inteligentea. Diote sistema bera antolatzeko eta industriari buruz hitz egiterako garaian, ez? Eta horrek ematen pizka eta morroa, baina tampoco me sorprende, ulertzen. Politikariak edo takitzen dagokion guk ere eskatu ezakegu, baina bildu zait gurekin, nola den gure bizitza, zer den itinerantzia movida hori, zenbat denbora behar dudan tiringo bat montatzeko, antzeslan bat sortzeko, eta gero zenbat egon naiteken biran, ez dakit. Osea, uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori, eta ez dutela ondo antolatzen. Eta, of course, ez badute ondo antolatzen, pues intentzionala da, porque tonto gezia. Osea, les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está, dirua. Jarrai dezagun arte eszenikoekin, baina zehazki bertsolaritza munduan barrena murgiltzea goaz, ze otsailaren 5ean Durangon Aner Peritz, Oian Arana, Aizea Arana eta Eleire Vargas taula gainean eta zu zuzendaritzan erre aldarri bertsoz zenatu zenuten. Bai. Potentea, ez? Zertan datza proiektua? Bai, estrenatu genuen, zoragarria da, nik esan behar dut sinatu dudala obra, baina izua da estregi, bai, indi blana, baina oinarri guztia baiena da, ideia baiena da, bertsoak, testuak, dena, nik lagundu nien piskatori antolatzen, eta nire jakintza estenikotik zuzendu nien beraien movida, baina hori da zoragarriena dela, beraien movida da, beraien jakintza da, beraien talentua dela izugarria,
super ausartak dira, egurra banatzera datoz, transgresor izan nahi dute, gauza dituzte superargi. Lehen itzein duguna albumekin, ez? Derrepinte gugoaz bizitzatik barkamen askatzen eta datoz hauek, eta liatzen dute bat, eta dituzte 20 urte baino gutxiago, bakizu. Eta, zelagarria dira, da pasada bat, eta nola ez duen proiektu hori zuzenduko, 3 goiera eta marika bat. Por supuesto, encantada. No, eta zer nolakoa zuzendaritza lanetan ibiltzea? Aurretik zerbait zuzendu izan duzu? Album izan zen nire lehenengo antzeslana, zuzendari gisa. Eta errerekin erreinzidentean aizenez, pentsatzen dut oain planteatu beharko dudala nire buruari zuzendari deitzea edo. Dirudienez, oain zuzendaria naiz, vale? Eta bai, zuzendari lana da, te lo voy a decir, da egitea, egiten duzuna jakingo bazenu bezala. Ya está. La jarrera kontu bat orduan. Jarrera kontu bat da, bai, saber estarra. Eta gero, absorbitu, jaso, estenak izaten duen, egin kasu, porque estenaren kontra baldin mazoaz zaiztoteako, jarri zure egoa hor izkina batean, eta irakurtzen, jakin, ikasi irakurtzen hor parean dagoena, eta torrena, bider bost, azken konsekuentzietara arte eraman. Oso ongi, oso ados gaude, egoa hor izkina batean, eta hori, zuzendari lanak egitea, edurren entzabintzat, neko erraz. Bueno, bukatzeko edurrenekin eta atalakin azkeneko zatia eta sorpresarik potentena irati filma eta galdera kamikazeak eta agurra eta antena batea. Txartu. Zinemagintza aipatu dezula, udazkenean Paul Urquijoren irati filmean ibili zinan, beste aktore batzuekin batera, batzuk botatzearren, Kepa Errasti, Eneko Sagardoi, Itziar Ituño, Inigo Aranbarri, eta zu protagonista. Bai, a ver, ematei lotxas y que jarri con es incógnitas. Es que zuga aipatu duzu elenkoa, buena gente, zoragarri. Eta Paul da super jatorra eta super langilea. Eta superando eta ez dut ikusi, ez dakit nola geratu den. Nik sentsazioan auki nuen, ingenun lan hori, izan zen denetarik, izan zen ederra, izan zen gogorra, izan zen estresagarria, izan zen excitantea, denetarik. Baina claro, nire egingo pelikula da. Ez dut oraindik imaginatu, nire burua ikusten. Ez dakit. Horra. Datorren udazkenean. Ez dakit, garo. Udazkenean, bale. Bai, udazkenean. Kartela ja atera da, eta oso epikoa ematen du, ez? Eski. Nire iruditzen zait, pixkat euskaldonok daukagula gauza hori, gauzak egin baritugula txiki, eta hori, eta nire gustatzen zait epizidadea eta gustatzen zait sublimetasunaren estetika eta gustatzen zait bakizu gauza handiak, ditugu egin gauza totxoak, ez? Pues egin, eta gero kanpoko jendeak ere ikusiko du. Paulen bitxoak eta gure euskara eta nafarroa ederra dela hor denpora guztian gaudela, bai mendian, leizetan, ez dakit, claro que sí, ez, algo grande. Zenbat egon zineten grabaketan, iratin? Zenbat denbora? 2 hilabete. 2 hilabete? Amatxete. Increíble, bai, izan zen hori, 2 hilabete, baina niretzat izan zen, ni hemen bizi nahi, zuentzako nahi zuena, oso kurioso da, denbora, bai. Zein da gehien gustoko duzun soinua? Successionen banda sonora. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Gustatzen zait patata tortilla usaina. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Zein da? Edurne, zein da? Gustatzen zait kristala, no me preguntes por qué. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Jadea. Zaporea. Gustatzen zait
gerezi zaporea, eta edo zer dena gerezizkoa, nahiz eta izan gezurretazkoa, tipiko. Kakao gerezizkoa, edo gominola de gerezi, edo ambientador gerezia, infusion gerezia. Zein da gehien gustoko zuen instantania, irudia edo argazkia? Gustatzen zait nire burua bigotearekin. Inese Osinagak galdera bat utzi zizun, eta galdera izan zen, zerk violentatzen zaitu eta nor zapaltzen duzuzuk? Que intensa, mesedez, Inés. Zerk violentatzen nau? Gizonek, hay que decirlo. Bai. Osa, atzo bertan gertatzen dan, te lo juro. Egoan nintzen, 200 metro, etxe batetik bestera, lo egitera, eta ya me gritaron. Guapa, que duermas bien, quieres dormir conmigo, no sé qué. O sea, ya está. Basta. Horrek violentatzen nau. Eta zein zapaltzen dut nik? Segurazki desente kapazitista izango naiz, porque ez daukat batere kontutan hori. Eta gero razistilla, segurazki ere bai, ez daukadarako nire inguruan, ez nago hain sartuta problematika horretan, eta iruditzen zait hori dela munduko mobidoi bat migrazioekin eta globalizazionetan, eta uste dut gehiago demarko genukela ni barni. Utziko izut galdera bat urrengoarentzat, ez dakit nortaren, baino Ernai edo GKS. Mi esker, aio. Besarkada bat behar duzu baina kiratxa jasan ezina da, bakarrik zaude, begizulo. Ai, me encanta. Itzen daukat bat ere solo de mostacho, baina ez dakit non dagoen. Lasai bilatu, denbora akabo. Perdona. Hau. Wow. Sí, esto me encanta. Ai, Doraemon. Gure elkarrizketa guzti izango da horrela. Bai. Ernai edo GKS. Ernai edo GKS. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Mirada bat kalean, bitzi txusiren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela beste egiten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko dituta zaletan, bentsat irakur ditzazun biluzen nauzunetan. Aginteak men egiten dizunetan. Aurkituko nauzu hemen, izango naizke hemen. Ukitzen den gorputz oro, mintzen den bihotz oro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eliza, luzeegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre, zure legeen kontra, zure usteen kontra. Legedi berriak idatziko dituta zaletan, bentsat irakur ditzazun biluzten nauzunetan.
Eta gaur gauza serioekin gatoz. Euskararekin lotutako marka. Nola ulertuko dugu euskararekin lotutako balio sorta? Zein da kosmogonia hori? Erraz azaltzen digute. Edabidez. Labur bilduz. Zergatik ez daukagu TikTokean halako erreferentzia daukaten, zergatik ez dira eurak ere, euskaraz aritzen direnak, euskarak zenolako osasuna du gaur egungo marka ezberdinetan dauzkagun islak gure buruko eskema honetan. Zer pentsatua ematen du guzti honek, EHUk ikerketa abiatu du, badaramatzate urteen bat, eta emaitzak ematen hasiak dira beraz. Kontu honekin jarraituko du izketan, kolpez kolperen ataletan, ekilen atala, momentuz gorgoz bukatuko den honetan. ¿Listo? Bai. A ver, prest, Vale. Hitz bat. Jesucristo Superstar. Marijaia. A ver, Ibai, hitz bat esan du. Ai, barkatu, eske besoak altzatu ditu nazma, emozionatu naiz. El pájaro espino. Joder, tesa, irudiziala. Gero nahi izateria. Ja, ez egaka hasi denez, ba... Handia. Kostatzen zue ba, Bueno, neren txanda da orain. Neria, ni. Hartu papertxo bat. Bitz ditu. Chariots of Fire. Nola, inglesez du balio. Zergatik ez. Eta gaina irudizitu, idale hor jotak, Zer pelikula da hori? Hori, musika hori daukana. Tan. Joder, susko gurdiak. Zein? Carros de Fuego. Hala ere irudizitu. Bai, ez du balio. Esan lezu esan bitz zituela. Zertan ari da? Ba, beste zerbait adierazten nahi da, ez? Bai, zenbat ezagun. A ver. 10, 20, 30, 40, 100 metro! Ono! Bai! Joder, kizte hona zean. Eta zuze pelota. Bueno. Venga, beste bati. Ai, ni. Bitz. Dirty Dancing. Baina esan lezu esan ingelesez... Ja, bueno, baina pelikula deitzen da Dirty Dancing edozein herrialdetan eta edozein hizkuntzetan. Sócrates. Hori pelikula bat alda. Hombre, ni jonitzan ikustea mutilagunakin, bueno, ikusi bakizu, Ezak dakizu, baina Sócrates pelikula bat baino, ba... Bueno, hitz bakarra da, ez du balio. Badakit! Nik ere bai. Nik ere bai! Kolpez kolpe! Hori bai pelikula derra! Az gaitezen. Español, quieres español, vamos, eres español, quieres español, español, España. ¿Qué? Joder, pues que me la toques. ¿Cómo? Que me toques el chiste. Ah, vale. Hay que estar a todo. Ni que conteko de mi propia experiencia. Primera persona, más realista. Ni de repente jo nintzen komunera,
Bapatien, dana ilun ikusi nahen, behiz egilia. Aiba, ¿dónde estoy? Jesarritxe komun baten da, aiba la hostia. Urtean az komunetik da, haber ni ilun, aiba, guztio da. Me kabein dio, goizeko irure, aiba dio. No, atera da, ati zarratute. Taberna barruen encierreta. Esanaren, voy a pensar un poco, no estoy tan liado. Hasi nintzen joten atieri, bem, ayuda, socorro, lagundu. Bueno, inorro esaten torri, de repente ertzainea. Bim, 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 lagundu. Zarataka. Ertzaine paresan, ahora llamamos al dueño, ahora una polla. Tardaron 1 hora y media. Yo todo rayado. Sartu nahen basue, kubati benareko, de repente, ya hemos abierto. Hostia, bota fregadero, tío. Zue pentseko zue gezurre labaia gizau dena, eta dekugun meritu bazela launek. Bentan egize. Eta gehiago egin gotez, baina, bueno, horrek... Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Bai, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Nire antolatzaileak diskrezioa eskatu zidan. Bai, ikusten duzu zer nolako diskrezioa. Seguru txibataza eman duela sare sozialetan. A ber. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, Kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Bueno, neskak lasai honik iritsi gara, eta hori da garrantzitsuena. Por cierto, nora iritsi gera jakin badaiteke? Bueno, niri antolatzaileak esan zian esperientzia hau ahaztezina izango dela, Zei, saldu gaituen horrek, ez du oso fidagarria ematen. Momentuz, leku honek beldur pixkat ematen du. Miren, seguru hemen dela? Tetriko xamarra bada tokia, ez da? Bai ez? Zer rollo txarra, ni banoa. Ez nola joango zea kanpoa. Kanpoan okerrago zaude jende horrekin. Hobeto zaude hemen? Ja. Milaka fansi aurre egitea baino okerragoa ezin du izan. Kaixo, esan digute ona etortzeko kolpez kolpekoa gara, ez dakit? Show! Eseri zaitezte lauak mailan. Jakin nahi duzue zertarako zaudeten hemen? Bueno, berez, kolpez kolpe programak 100 saio betetzen ditu eta zerbait berezia nahi genuen egin. Miren, non sartu gaituzu? Aizu behar bada Portaventuran ospatzearen etzan, plantxarra, Ixo, joder! Zu etzia izango lasestako Mamen Mendizabal. Ni, Mami Mendi Marko Erkiaga pitonisa ospetsua naiz. Munduko agintari guztiak dira nire bezeroak. Zuek uste duzue politikariek agintzen dutela munduan. Ba ez, nik agintzen dut. Nik esaten dien nola jokatu. Bueno, ikuspegi geopolitiko batetik politikariek agindu, multinazionalak eta gehiago agintzen dute, edo... Ixo, zentratu gaitezen. Beraz, gaur 100 saio egiten dituzue. Ezta? Bai. Eta jakin nahi duzue, programak aurrera jarraituko dute duen bai ala ez. Bai. Nire bolari batetuko diot. Orain, isiltasuna behar dut. Beste dimentsiokoekin komunikazioa errazteko. Mundu materialaz haratago zaudeten horiek. Entzuten aldi dazue. Deitzen dizuet nire lagun Aingeru eta Arkangelu horiei. Entzuten didazue, horra zaudete. Igual honek ez dauka koberturaik. Hemen zaudete. Esadazue, kolpez kolpe saioak beste 100 edizio egingo ditu, bai ala ez. Ez esan, ba? Nengoen ba. Oso larria da? Bere landari izan ezait, ez duela lortzen Petuniek loratzea. Eta gureaz? Bai, barkatu, espiritu, ez zaidazu. Kolpez kolpe saioak beste 100 edizio betekoan ditu. Espiritu, erantzun, utzi Petuniak eta erantzun. Zer erantzungo ote diote espirituek Mami Mendi Marko Erkiagari? Espirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa.
eguzkizpiak urpetzen du nire azala, nire euri dorrea zuntzitzen dudanean, aire berriak garbitzen ditu nire ezpanak. Nire euri pareta apurtzen dudanean, biluzten ditu nire bularrak, nire euri jantzia urratzen dudanean, zabalik uzten dizkizut nire bide guztiak, nire euri mozala oskatuetan, osorik ikertzen dut zure azala, nire euri mozala ahotik kenduetan, iranzten dugu oxigeno berbera. Nire euri pareta apurtzen dudanean, biluzten ditu nire bularrak, nire euri jantzia urratzen dudanean, zabalik uzten dizkizut nire bide guztiak, nire euri mozala oskatuetan, osorik ikertzen dut zure azala, nire euri mozala ahotik kenduetan, iranzten dugu oxigeno berbera. Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu?
Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus, kolpez kolpe, 100. saioa. Espiritu, espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire hautsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimade inguru ontako pitonisarik onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados, puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zein hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan? Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agortu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorenarekin hitz egitea. Bai, claro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren andretxita gurgarria. Pasatu egin zera, Ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magissima, WhatsApp! Dein nazakezue, irge. Instagram, espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeote dakizu. Miren, badakizu dontzela Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan, arrazoi duzu, baina, alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugun, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu alizateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez nizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan, nik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan ezan zidan denborantxo pasata agertzeko, ez zala fiatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik, benetan. Baina, Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zerratik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Nik! Zakarrak eraman duena
Egia da, begira! Enbata dator. Egia da, begira! Baina, zuek ere altxa! Enbata dator. Gertuta gaude? Bai. Egia da, begira! Abai! Kaixo! Enbata naiz! Sartu daiteke kantatzen. Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Na-na-na-na! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Na-na-na-na! Letra jakingo da, no? Bai. Vale, jarriko dugu flasha? Ahí vas, apunta ahí. Todos los móviles. Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zala fiatzen zure planero horretaz. Qué ridículo. Berezen goet? Baina, auskeran. Ez, vale. Jode, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gerteko, ez da notiak. Ya está. A ver, ez da grabatu den. Joder, ya, vale, qué tortura. Tesak esan zian, denboratxo bat pasata agertzeko, ez zala fiatzen zure plan honetaz. Ya vale. Egon daiz apuntu ekartzeko poltsa bat meloiz beteta. Ba, ezan idea txarra. Venga, bat. Guazen meloiari aiztoa sartzera. Esan dezunen, ez dizut ondo ulertu eta azaldu mesedez, ez espazio ez mistoarena, Mauriziarena, ze horren berririk ez daukagu. Bai. Bueno, normal ez dukitza berririk, ze oraindik ez dugu larregi kolektibizatu proiektua, eta larregi kanporatara, iruditzen zaigulako, pasatu dugula denbora asko eztabaidatzen publikoki, eta ez ditugula euki espazioak eztabaidatzeko espazio ez mistoak, eta gero jarriko diogu ez mistoak, jarri 3 asterisko, eta gero hausnartuko dugu zer den. Da, sortze proiektu kolektibo bada, sorkuntza kolektiboa da meloi, balelena. Oso zaila da sorkuntza kolektiboa. Oso zaila da, ze ikasi behar dugu egoa konpartitzen, eta mundu honetan ez digut erakutsi egoa konpartitzen badirudi, eta asko emakumeok asko zeharkatzen gaituen zerbait da, osea, ikasi dugu egoten sortzen eta espazio publikotan
gure kupoa betetzen eta orduan, ez, badirudi hori asko esaten dute baita ere pertsona razializatuek, beltzek, ez, nola mai batean dagoen pertsona razializatua bali mazara, oso gutxitan beste bat onduan dukiko duzu, Hala ere, egoa aipatu duzu, akaso ez da zertan egoa, ez da egoa, askotan autoestima edo... Lotuta doia. Bueno, baina autoestima eta balioan jartze hori, batzutan ez, ego handia dauka. Egoa dago guai, egoa dago guai, osasuntxo izan behar da. Baina badirudi, emakume batek bere buruarengan konfiantza badu, balioan jartzen badu egiten duena profesionalki edo darabilen hori balioan jartzen duenan badirudi beti dela egoa eta kasi gainera modu negatiboan. Gizon batek hori egiten badu, berez dagokion kontu bada, ez da ez autoestima, ez ego, ez tabaida horretatik aratago, ez? Bai, hortarako ere sortu dugu espazio hau nun elkarri autoridadea ematen diogun. Elkar babesten dugun eta elkarri espazio bat eskaintzen diogun egiteko, ez dakit, esperimentatzeko, egiteko agian ni bakarrik egitera usartuko ez nintzaken gauza bat, frekillo postizo bat jartzera kontzertu baterako. Sekulako banalidadea dela. Sorkuntza espazio da. Bai, sorkuntza espazio bada. Sorkuntza espazio bat? Baina sorkuntza astapenean dagoena. Bere ertz guztietatik begiratuta. Ez dago astapena, Mauriziak ez da bine hori lasi zen 2017ko feministalian. Bai, baina astapen horretan esaten duzu horregatik ez da oraindik akaso askorentzat ezaguna. Bai. Badauka, ez dakit, edatuko da gehiago? Forma zabalduko... Bai, nik uste dut baietz, bai, bueno, de hecho, badabile datzen. Bueno, agian ez duzu ezagutzen, ez garelako industria musikalak markatzen dituen komunikazio bide ohikoetatik joan, ez? Eta gauza puntual bezala ulertu genuelako akaso asko. Claro, eske gauza puntual bat izan zen. Horregatik akaso, ez? Azkeneko feministaldian eta bakaleran egin zuen ekintza. Hori da. Ekintza hori bai izan zen puntuala. Ez mas, horrek ez zuen aurrera jarraituko, baina, bueno, gustora ibili ginen oso. Eta erabaki genuen, bueno, aukera ematea gure buruari agian, hortik ere joateko gauztak egiten. Baina, bueno, badauzkago lako erronkak, badibidez, bueno, Mauriziak ez da oinarrile dauzka 3 ardatz nagusi. Bata da, espazio okupatzea da plaza hartzea, gozatzen, gozaraziz, eta, osea, nahi duguna eginaz. Eta batez ere espazioak hartzea eta guretzat gozagarri diren espazioak sortzea. Ze konturatu ginen, estena publikoan, musika estenan gu musikaria gara. Ez bakarri musikariak. Baina ontan gabiltzan Maurizia batzuk musikaria gara. Maurizia ditzen dugu gure buruari generikoan, ez delako importantea, nahi zen, ala ez nahi zen. Ez? Maurizia simulo bezala, izateko gutxuriz goaz. Zeraiteko lienzo bat bezala gara gure gorputza da bertan marrazteko zerbait, baina, bueno, ez da kasualitatea gure gorputzak gureak izatea eta ez beste batzuk. Ordan, badauka espazio hartze bat eta ekintza publiko bat, akelarre bat, festara gonbidatu hon festa, gure festa, gure arauekin, gure egiteko moduekin, ze askotan konturatu gara, ez dakit, estenan, musika estenan, ez daukagula lekurik, eta gaudela energia pila bat inbertitzen, kartelak aldarazten, oholtza atzean ematen diren botere harremanak, sinergiak, gertatzen diren gauzak salatzen, gauzak beste modu batera eginarazten, eta gaude kokoteraino. Ordan, esan genuen, bueno, eske agian ez dugu leku bat, leku hortan, osea, agian ez dugu nahi espazio bat, eraikita dagoen eszena machista, rasista, homofobo guzti hortan, ez? Bueno, eta ze eszena klase nahi dugu guk? Zor ditzagun gure plazak, zer nahi dugu egin? Osea, hori da ez bai da. Ez da, nun nahi dugu lekua izan, ze espazio hori, lekua gurea da, ez? Hala ere Maurizia generikoan aipatu dituzu, baina guk deformazio profesionala ez beti bilatuko dugu atzean, baina ze izen abizen daude atzean edo... Berdin da, orain ni, hemen ni.
Eske morba handia sortzen du Egia da, ekintzak egiterakoan ala ere, Ines bakarrik ez dela egon. Ez, feministaliko ekintza hortan, egon ginen Lore Argarate, Olatz Salvador, nineu, guirurok oholtzan gorpuzten eta performantzen ekintza hori, Itziar Garaluze bideolaria zuzenean bideoak ekoizten, Uxu Alberdi bere etxetik koplak egiten eta nire amaren etxea defendatuko dut intro maravilloso bat idazten, Anela Baka eta Nerea Ibarzabal kopla batzuk idazten gorputzaztu bi regetoi bat egin genuen sismika regetoi hortarako, Miren Amuriza Bizkaiko plazarren bilaketa investigazio bat egiten, azkenean ez ziren heldu azterketa bat jarri zietelako, baina Ningra eta Aizeatxo gongo ziren rapeatzen gurekin, ez ziren egon, urrengo batean egongo dira. Lourdes Iriondo egon zen samplerretan bere ahotsa kainakairekin batera, osea, badaukagu, egin genuen olako kreditu esto bat, emanaldi hortan, ekintza hortan parte hartu zuten Maurizia guztiena, eta jabakarrik izan guzti horiek elkarrekin egotea zerbaitetan, zoragarria da. Eta gainera bakoitzak, beretik sortzen, ez? Eta gero hasi gara fantaseatzen, noraino hel daiteken elkar laguntza hori, ez? Edo Leire Palacios idatzi zuen manifestua. Eta Galdakaokotik zer nabarmenduko zenuke? Galdakaon adibidez, basu etorri zela gurekin rapeatzera, goizean tailerrak egin dituela Galdakaoko ikasleekin, tailerrak, zeri buruzko tailerrak dira, tailerrak hiru ardatz, eske Mauriziak hiru ardatz nagusi dauka, bata da hori plaza hartze bat. Osea, plaza hartze bat, bai, alduntze bat, gurea den espazio bat hartzea, eta batez ere kuestionatzea, iaz espazioetan egon nahi dugun, eta denontzat jasangarriak, bizigarriak eta gozagarriak izango diren espazioak sortzea, eta hortan eragitea. Ze plaza ez da denontzat, ez jasangarria, ez bizigarria. Eta gu nahi dugu izan plaza Andre, baina ez dugu nahi izan sortu edo hil, nahi dugu sortu eta bizi. Eta ez dugu nahi sufritu plazan egotearren. Hori zen bebai beste zerbait, etengabe emakume musikariok elkarrekin gendenean, gendela horrela konpartitzen gure zauria, gure minak eta gure plazan egoteak ekartzen zizkigun terapia orduak, ez? Horren atzetik zegoen lan pertsonal guztia eta hori dana. Eta hor dana, ikitxizan momentu bat esan genuena, eskenik agian ez dut horrela igo nahi eszenatokira. Ez dugu eszenatokira igo nahi, dugu eszenatokira atera. Eta hortarako elkarri heldu eta joan behar balima gara, komunera joaten garen bezala, ala egingo dugu. Ala egingo dugu, eszenatokira ateratzea, espazio seguru baden ontzat ez denera arte. Izango da, Eta hortarako balintza jarri behar balima ditugu, jarriko ditugu. Horran, ez ditugu egiten kontzertu asko, ez da kontzertuak egiteko, ez da musika talde bat. Da sortze proiektu kolektibo bat. Orduan, basu egon zen gurekin rapeatzen, baina, esaten dizut, Itziar Garaluze dago bideoetan, Marmo izan daiteke urrengo ekintzan dagoen Maurizia zuzenean margotzen eta guzti hori. Mauriziak ez dagoen horrilen kide izan daiteke moda diseinatzaile bat, izan daiteke argazkilari bat, eskultora bat, laida zapre da Mauriziak ez dagoen horrilen parte baitere. Jone Albenizek argazkiak inzizkigun, zoragarriak. Esaten dutzut. Ez dauka honek. Nahi dugun edozein, oin ez da erreza, nola kolektibizatu espazio hori, eta nola kolektibizatu eta nola dinamizatu sorkuntza prozesu kolektiboak. Eta nola kudeatu, Claro, beste meloi bada. Esaten dugunean, prozesu parte hartzaile bat, baina prozesu parte hartzaile bat, badakigu hortaz herri hontan. Ez da erraza, eta ez da erraza zaintzea norbanakoen erritmoak, beharrak, desirak eta nahiak, eta proiektuaren osasuna beharrak, desirak eta martxa zaintzea. Ze batzutan ez dira kompatibleak, eta batzutan erabaki batzuk hartu behar dira denon izenean, baina behar duzu zilegitasun, gauza pila bat, eta gero ez da demontre, igual denok ez dauzkagu erritmo disponibilitate gogo eta kompromesu desberdinak, eta egoteko modu desberdinak egon behar dira, proiektuekin konprometitzeko modu desberdinak daude. Ni momentu enten Mauriziak ez da nire proiektu topetariko bat. Baina denona agian ez, eta agian nire ez da izango bihar. Eta egun batean, Mauriziak ez da horrilek eukiko du TikTok kanal bat, eta ez dugu egingo, evidentemente. Baina, euki behar du TikTok kanal bat. Hor eskuzabala izan behar da, ez? Claro! Hor dago egoa konpartitzearena. Hor dago sortu, baina ez euki.
Osea, nola da, Eta manifestuan dago aipatetan esaldi bat, irakurri izan txenge? dizuanean kompetentzia, ez konpetitze horren, ez? Claro. Txamponaren bestaldea, ez? Claro, Baina horretarako kuota, ez? Sistema horrek ez du balio, Ez que hortarako jokoaren arauak aldatu behar dira. Ez que arau horiekin ez da guretzat lekua. Ez baldin bada, elkarrekin lehiatzen eta ez baldin bada, elkarri errezeloz begira eta elkarri, eta guk ez diogu elkarri horrela begiratu nahi. Nahi diogu elkarri eskua eman eta esan, torri gurekin, venga. Ze niretzat lekua dagoen leku hortan, zuretzat ere badago lekua. Eta bestela, biokingo dugu ostiko. Edo bestela, biok esango dugu ez guazela. Hau urte askotako erresakaren parte da ere, ez? Bueno, eta terapia, eta boomer bat naizela, senyora bat naizela. Ordain ez naiz neska gazte bat. Eta horrek ematen dit beste leku bat, beste autoridade bat, erabili nahi dudan hortarako. Ze konturatu naiz, 40 urte dauzkat, aurten egin ditut 40 urte, nire adineko gizon musikari dabiltzanak oraindik, musikari konsagratu dira, disko pila batekin atzean, eta ja... Eta zu ama zara. Eta ni ama naiz. Eta hori kudeatu behar da. Eta ez da erraza kudeatzen. Bueno, ez da erraza. Ez da erraza gauza asko dira ez direna baina ez da erraza kudeatzen, nik ere 40 egin ditut aurten, eta ez daukat seme-alabarik. Eta orduan? Eta hori kudeatu beharra dago. Claro. Zeren zuk egin duzu sakrifizio bat, profesionalki garapen bat edukitzeko ez duzu nahi izango, besteak beste emakumea zarelako. Argi dago. Ama izan ala ez, Bai. Claro, ez que hori da kontua. Areagotu egiten du, ez duk sakrifizio bat ustez egin duzu. Akaso ez, baina akaso bai. Bai, bueno, noski egin dudala. Eta plazandra izateko. Bai, eta alderantziz ere, Tesa Andoneik aipatzen zegoen aktore askok ez dutela seme-alabarik. Disponible egon behar duzulako beti. Claro, ez que da sekulako meloia. Sekulakoa, baina sekulakoa, Eta, bueno, amatasunak zeharkatzen gaitu, nik uste dut, emakume bestera irakurria garen gorputz guztiak, Ze ama izan, ala ez. Ala ez. Hor da, nik ordoko tesali bat oso maitia, bueno, danok gara alaba. Danok ez gara ama, baina dana gara alaba. Eta danok, bueno, bizkat horrela, baina, bueno, hori da emakumean di jaioak ez da besterik, ez dut nik inventatu jaten dudan hori naiz ni ere, baina, bai, hori da, eta ni ama naiz. Eta ama bezala irakurria naizenez, nigandik espero den hori ere da zerbait. Ainara Legardonek dauka ikerketa bat zoragarria euskal eszenaren genero ikuspuntuarekin euskal herriko musika eszena, ez? Badirudi hemen esaten dugunean kanpo den hauz festival horiek, binarrok eta ez du bestea, baina ez. Osea, begiratu zure ondoko hauzako festetako kartela edo hainbeste maite duzun urteroko festival hori. Zein hainbeste maite duzun eta zein hain gurea den. Ez, begiratu, berdin da, generikoan abilitz egiten, Eta kontua da, burruka dela kartelean emakumeak sartzea, ez? Eta nik uste, ni aspertu naiz burruka horrekin. Nik ez du nahi kartelean leku bat egin horrela, Ez, nahi duena da, beste eszena klase bat, kuestionatu gure eszena. Zergaitik ez den bizigarria jasangarria denontzat, zergaitik, pentsatzen dugu, egiten dugu festivalaren 3. egunean, igandea dela ekartzen dugu porrotx egitera bere pañueloen emanaldia, eta orduen ja festivala denontzat da. Ez dakit, ez? Eta nun jartzen ditugun bestelako gorputzak, bestelako desira, bestelako adinak, bestelako zaintza beharrak, bestelako... Dena ez da. Ez. Baina errebelatzea oso deseroso ere izan daiteke, eta erresaka areagotzeko bide autopista handi bat ere izaten da. Nola egin hori jasangarri? Emakume askori ezaie pasa errebelatu direla eta ondoren, batzuk akaso beste posizio bat, beste lasaitasun batekin errebelatzen segitu dute, eta asko aldiz amore... Eta superzilegi da, Gerra galdutzatema. Eta amore matea ez da galtzea, Eta erretiratzea ere ez da galtzea, Ez que horre dira, lehiaren zela da. Bidea bera ez da? Bidea bera dela, ez? Bai, eta gero hau den errelebo bat dela. Ni nago hemen eta orain nago horrela, egon naizelako urte batzuk beste argiak itzalita eta beste leku batzuetan, eta bitartean beste batzuk egon direlako. Nik ama izan nintzenian lehenengoz, gogoratzen dut super ondo Goseren azkeneko kontzertua izan zala Laudioko topagunean.
Laudioko topagunea. Bueno, topagunea, etzala izan topagunea, gaztetan bada izan zala. Bai. Niretzat beti izango dira topaguneak, hori bumer bat Bai. izatea. Bai. Ezta? Eta pasatzea kanbotik eta esatea, pues hori da, nik bakoitza dauka bere motxila. Eta, bueno, antxe, 2008ko apirilean. Eta gozeko azkeneko kontzertua izan zen. Eta ninaukan nire bildurrik handiena zen. Bueltatuko naiz, utzi gorde hemen nire lekua. Eta? Bueno, ez. Ez nintzen bueltatu lehengo leku hortara. Oso gutxitan nahi dugu bueltatu lehengo lekuetara. Edo, denok ez dugu bueltatu nahi lehengo lekuetara. Hori pandemian ere oso argi gelditu da, ez da? Etengabe esaten zen, lehengora bueltatuko gara lehengo mierda hortara. Osagian ez? Nik oin esaten du, lehengora bueltatu, nik ez du nahi lehengora bueltatu. Nik ez du nahi lehengo nintzen leku hortan egon. Baina, bueno, atzera begira baino ez dituzu lertzen gauzak, ez? Eta gogoratzen dut, zela momentu hortan, sentitzen dauen, gauzak zenbat aldatu ziren gozeko lehenengo kontzertuetatik, kontzertu hartara. Zelan aldatu zen lehenengo firetan zeuden gorputzak, zeuden pertsonen jarrerak, nortzuk zeuden aurrean, nortzuk zeuden hartzeak, nortzuk zeuden lekuak, nortzuk dantzatzen zuten, nortzuk ez. Nortzuk nik nori kantatzen dien, eta nori ez, gauza pila bat. Claro, bueno, hor dau baita ere, bueno, pues kontzientzia hartze bat, gertatzen diren gauza askokin ez, eta nola, pues, nik gogoran dauzkadan bestelako topagune batzuetako pankartetan zer jartzen zuen, eta gaztedan bada hortan, nola zentroan zegoena borroka feminista zen, eta gauza pila bat ez, eta niri hori momentu hor da, nizidan barruak krak eta dana, eta nire bildurrik handiena zen, etorriko naiz, ama izango naiz, baina gero bueltatuko naiz, bordelekua niri. Eta ez dago. Eta etengabe uste dugu, badauzkagula eskubide batzu, badauzkagula amatasun baimen ordaindu bat, badaukagula eszedentzia hartzeko eskubide bat ama izan, eta gero berriz gure jerkarrea profesionalian leku daukagula, baina bueno, hori gertatzen da. Faltsua da. Gertatzen zaigu oso emakume gutxiri, emakume burugesa oso gutxiri, ez? Denok ez dugu hezkuntzan delegaritzatik lan egiten. Badaude emakume batzuk ama izaten direla, eta ez daukatela lan kontraturik, beltzean kobratzen dutela, hor asko eta asko, horiek ez daukate amatasun baimen ordaindurik. Uste dugu dela, orain, aitaren, gizgizonaren, ez dara gauza bera, aitaren gurasotasun baimenen eztabaida honekin eta dena, Bai, eta kaso espazio feministagoetan gauza berere gerta daiteke, baina modu asko zibilinoagoan, ez? Kontratua izango duzu, baina zuk akaso egindako, ez? Lerro hori bukatutzat emango da, besteak beste, ez? Beti dagoelako inseguridade edo... Bueno, eta gero musika estenan gertatzen da, beti dago norbait gazteagoa, ederragoa eta modernagoa, eta nola esaten du Miren Artetxek, eta promesagoa zu baino, ez? Hor da. Jazta, ordan badago. Aipatu duzu... Eta horrek, barkatu, zeoin konturatzen nabil, horrek denbora askoan sentitu dut inbidia. Baina inbidia, ni goratzen naiz Izarok pizten zidala asko inbidia, eta esaten nuen, hostia, zer gaitik, ez? Eta ikusten duen Izar gustatzen zitzaidan, berak egiten ez dena, baina zerbait holan errezeloz begiratzen diola bezala, ez? Eta Uxu Alberdik dauka horren inguruko ipuin bat euli giron, dela emakume bat ama izan eta gero bueltatzen dela bulegora, eta inork ez diola begiratzen. Eta, bueno, eta gero, Uxue artista da, gero hor gauza horiekin ipuinak egiten, eta nik beraekin ikasi dut gauza pila bat. Eta nire ariketa zan, joder, sentitzen dudan inbidia hori, transforma dezadan, sorkuntzarako motor, lanerako motor, eta ez, eta aitortu diezan nire buruari, bai, mi ematen dit, ez? Eta orain begiratzen dut, eta ez dezer gertatzen, eta orain begiratzen dut Izaro amore guztiz, amore osoz, eta esaten dut, ole tu koño, tu moño, eta dena, ez? Eta inbidi sano hori ere eraikitzen jakin, ez? Batzutan horrela gertatzen delako. Eta berataz inbidi aukitzetik pasat naiz, berataz zaharro egotera. Eta horrek aldatu dugu guztia. Eta horrek pake ematen dizu? Sekulakoa. Estresak entzen du, ez? Sekulakoa. Eta iruditzen zait osasuntsuagoa dela niretzat, Izarorentzat, zuretzat. Edo norentzat, ez? Bai. Lasaitasun hori.
Bai, eta... Horrek konfiantzarekin zer ikusi ere badauka. Bai, izugarrizkoa, bai, zaila askotan konfiantza... Bai, baina bai dauka zer ikusia genealogiarekin eta aitortzarekin, Osea, mundua dago beteta lehenengo aldiz gauzak egite dituzten emakumeekin. Mundua horregaitik Mauriziaren simboloa, mundua dago Mauriziaz beteta. Maurizia da lehenengo emakumeako plazan kantatzen, ez zen lehenengoa. Osea, zure amamaren amamak kantatuko zituen koplak ziur, eta nire amamaren amamak. Bat edo bestek, inkluso publikoan, baita plaza publikoa labaderoa bali mazan ere, Ez que zergaitik plaza publiko batzuk Holtzarekin dauka beti zer ikusi, ezta? Bueno, ez que plaza publiko batzuk daukate autoridadea eta daukate balioa eta beste plaza batzuk ez. Bueno, zer kantatuko zen leixi batxuan. Zer kantatuko zuten beraiek, ez zer kantatzen zuten beraietaz, Ze ezagutzen ditugun emakumeei buruzko koplazarrak dira emakumeei buruzko koplazarrak, oso gutxi daude lehenengo pertsonan kantatuak, ez? Dau bat, baltzana zela dineure, baina neuri ez deuz tardure, ardaua baltza da baina, aibadanek edaten deure. Oso gutxi dauz, lehenengo pertsonan kantatutako koplak. Eta emakumek abestuta, ze nik eginez ere gaztaroan irutrukuren bidetik zerbait berreskuratuko nuen, baina ez askoz gehiago, bestela amonari entzundakoak. Claro. Baina ez dut sekula entzun, adineko emakume konsagratu bat kopla batzuk kantatzen. Ez que adineko emakume konsagratuak ez daude plaza. Ez dira existitzen gure begietara ez da. Claro. Hori, onintzen betiak esaten zauen sozialagoen, eta noiz arte hongo zara plazan, noiz arte hongo. A ver, senyora bada, baina ez horren beste, bueno, ez senyora bada, ento regla. Korrikak, zer sortzen lagunduko dizu korrikak? Ez dakigu. Zizke sormen beka bada, sorkuntza beka bada, ez da produkzio beka bat, sorkuntza beka bada. Orduan, guk korrikari aurkeztu diogu... Mauriziatarrek. Baita ere, bai. Bueno, sortu da Mauriziak ez da inorril. Mauriziak ez da inorril ez balin malditzegon, inoiz ez litzai guke okurrituko, inoiz ez nuke sinatuko proiektu hori. Baina orduan bekaren proiektuaren parte... Da spin-off bat. Eta zeintzuk ez da digi evoluzio bat, ez dakigu, nahi bari mozu zu ere bai. Baina beka nork jasotzen du? Momentuz nik. Vale. Orduan, badon da, bueno, lehengo, sortze prozesu kolektibo bat, baina sortu aurretik nahi duguna da eztabaidatu zer sortu. Eta eztabaidatzeko nahi ditugu espazioak sortu, ez mistoak. Kuestionatzeko zer den euskal kultura, zer den transmisioa, zer transmititu nahi dugun zer ez, etengabe entzuten dugun diskurtso bada transmisioa eten egin dela. Euskal kulturaren transmisioa etena dagoela. Eta aria ez dadin eten, eragin behar dugu, transmititzen, eta transmisio eredu hori beti da goitiberakoa, adinez, zer den transmititzen duguna, guk esaten duguna, gure hipotesia da. Bale, agian transmisioa eten da. Aukera bat izan daiteke? Zer transmitituta, zer ez? Zer kantatzen zen beste espazio batzuetan, beste Euskal Herriko beste ertz batzuetan, beste lur batzuetan, beste gorputz batzuek, beste jardun batzuetan. Zer kantatzen zen, ez zuela kantatzen, nola da bertsolari hori gizona, inik imaginatzen dut, handia potoloa beltzez jantzita txapeluna Donostiara. Txirrita? Bai. Zer kantatzen zuten, beste gorputzek, ez zutenak txirritak besteko entzulego edo, ez zutela txirritak kantatzen zuen hori entzuteko eta horren hori hartzuna egiteko bestelako baliabide, izan autoridade, izan eskaparate, izan hori kantatzen dena hori tontoki baden, dena delakoa, ez? Orduan, beste diskurso, euskal kultura, esan dugunean euskal kultura ni, ikasleekin tailerrak eta egiten ditut, ez euskal kulturari buruz, baina euskal kulturarekin zer ikusia dauka, feminismotik hitz egiten diet, eta sorkuntza ardatzuk itzen du, ez? Eta, nik nahi imaginatzen duen euskal kulturaren horrelako epaimai bat bestela zegoela, Arantzazu, Mikel Laboa eta Xabier Lete horrela esaten dugu, bai da euskal kultura, hau ez da euskal kultura, ez? Eta zer da euskal kultura? Zer da gu egiten gaitu hori, baina nor gara gu? Zer ordezkatzen dugu gutasun hortatik? Bueno, hori guztia eztabaidatu nahi dugu, eta eztabaida prozesu hortarako gorde dugu aurrekontuaren parte bat, eta nahi duguna da
diseinatu prozesu hori kolektibizatzeko modu sano batean, bai norbanakoentzat, bai anitza izan dadin, ez dadin gelditu nire agenda zuri Gipuzkoanan, ze ni lankita Gipuzkoana bat naiz, eta esaten dudanean sorkuntza prozesu kolektiboak eta nire agendatik tiratzen dutenean, ateratzen zizkidan izenak, ateratzen zizkidan dira. Orduan, agian, hor egongo gara batzuk, eta gero holtzan beste gorputz batzuk egongo dira. Agian, nahi dugu eztabaidatu zer kontatuko dugun, eta gero egingo duguna da horren inguruan sortu espektakulo bat, kolektiboa, interdisiplinarra, edukiko dituenak sorkuntza alor desberdinak elkarrekin, hola? Eta hurrengo korrika kulturalean estreinatuko dena. Wow. Estetikoki esan dezakegu antza izan dezakeela Mauriziaren orain arteko ekintzekin. Euki aldu, baina ziur egongo dela espektakuloaren arteaz arduratuko den Maurizia bat. Pozik zaude? Oso ilusionatuta nago. Batzutan pozik ez da hitza. Beti ez dago pozik eta... Betea ez da ere. Ez. Osea, ez dut ez da ere nire validazioa egiten dudan horrekin neurtu nahi, hori da beste meloi bat. Eta askotan. Nire betetasuna bestera batera orekatzea. Egin dudanak eukiduen oihartzunaren arabera neurtu dut eta ez dut hortan jolastu nahi. Ez dut olako estena batean eragin nahi. Bestelako bat nahi dut. Ez dut sortu nahi gero horrek eukiko duen aprobazioaren bila. Horrek askeago egiten zaitu? Askeago sentitzen zera? Baina oso zaila da, Daukat barruan tximino bat horrela esaten didana, ez? Bai, aske diot, izan emaitza bat edo beste, edo biblide bat ala beste, bueno, bietarako prest egote hori, beldurri gabe, bai. Lasai diot puntu horretatik. Bueno, horrek ematen du adinak ematen dit baita ere autoridade hori, Osea, kontziente naiz hortaz. Bueno, adinak eta ez bakarrik adinak, baina... Adina ez da bakarrik urteko purua. Hori da, adina beste kontu bat ere izan daiteke. Bai, bueno, traiektoriak, ez? Bizipenak. Bai, eta... Bizipenak, askotan. Bai, eta bakarrik ez egoteak, daukadala talde bat, noren... Ez nagoela bakarrik, ez duela nire izan bakarrik hitz egiten, hori zaila da. Baina hori da esaten dizunan kolektiboa izatearekin, ez? Kolektiboa izaera hori, ez? Bai, sandbox bat bezala, zelan Loreak askotan erabiltzen du kontzeptu hau, eta da oso guai, nola, estatu batuetan asko erabiltzen da kontzeptu bat, gainera erabiltzen da gauza importanteak egiten dituzten jendeak eta horrelako seguro daukatela bat Googleen egoitzan, eta da horrelako metaforikoa da, sandboxa da horrelako arezko kutxa bat, nun umeak esperimentatzeko aske diren hor. Hori umeekin askotan gertatzen da. Izan zaitez kreatibo, baina papelaren barruan. Zikindu zaitez, esperimentatu ezazu urarekin eta lokatzarekin, baina hor, eta zikindu gabezala. Bueno, olako kontzeptua bezala, nun esperimentatzeko espazio seguru bat izan daiteken. Eta hori ematen diogu elkarri, hori ematen dio taldeak elkarri. Ziur Olatzek kantatu zuen bezala Mauriziak ez dago inorriren kontzertu batean, momentu bortara arte agian ez luke egingo, edo nik ez nuke egingo egin ditudan gauza asko nire espazio hortan. Ze horrek denak suposatzen duen guzti hori, ni bakarrik eramatea. Baina gero aldi berean, konpartitu behar dira gauza asko, konpartitu behar da espazioa, konpartitu behar da autoridadea, egoa, desira.